Egun ondan hori, hasiengo gara, lehenengo eta behin, ongi etorriak osoko bilkura honetara, ezoiko osoko bilkura honetara, aztergaiari jarraituz, lehenengo puntua, 2019ko txelaien hogeita behin egindako bienak eta onartzea labadagokio, zuzar esatekorik, hau batez onartzen dugu, hau batez onartzen da. Bigarren puntura joko dugu, 2019ko apirilaren 28an, diputatuen kongresurako eta senaturako egingo den hauteskundeetarako, hauteskunde mailetako kideak hautetzako zozketa. Bueno, oso auzie idazkaritzako langileok, beraz, zuek eman behar duzuen zan azalpenak eta zozketa. Gu sinestuko dugu, zuek esaten duzuen eta. Ederto, bai, entzuten da. Lehenengo eta behin esan behar dugu zer aukeratuko dugun gaur. Hauteskundeetarako egongo dira 23 mai, eta mai bakotxean gogoratu daudela lehendakari bat eta bokal 2. Eta gero, horietako bakoitzak izango ditu ordezko 2. Beraz, izango dira 9 kargu mai bakotxeko. Guztira 207 kargu. Beste numero bat aipatzeko da, gaur adibidez begiratu dugu, 9.455 biztanle ditugula. Eta hauteskunde hauetan izango dute boto eskubidea 14.454. Horietatik, 11.551 dira mailetako bokal izateko hautagai. Eta 5.875 lehendakari izateko hautagai. Eta azkenik esan bebai, bombo honetan sartzen dira 70 urteraino. Baina, apirilaren 28an 75 urte beteta dituztenek, Durangora junta elektorala joan da, libre geratuko litzateke. Orduan, hasiko gara ja. Hemen ikusten dira 23 mailak, eta gero ikusten dugu ikasketa maila bakoitzetik, zenbat hautesle dauden, bai bakoitzean. Eta hemen ja pasatuko gara, zozketa egitera. Aukeratuko ditugu, badespada 9 ordezko, hemen ikusten dituzue, 23 mai, zenbat zozketatu diren, eta zenbat dauden zozketatu barik. Odun egingo dugu ja zozketa. Oso azkardo baden, Bale, bukatu dugu, eta orain ikusiko ditugu emaitzak. Orduen, lehenengo zutabean ikusten duzuen, nortzuk... Bai, ezagunak izango dira batzuk, erraza da. Eta lehenengo zutabean dira lehendakariak, bigarren zutabean dira lehendakari horien lehenengo ordezkaoak, bigarren ordezkoak, lehenengo bokala, lehenengo bokalaren ordezkoa, bigarren ordezkoa, bigarren lokala, eta suplentiak. Orduan, bozera mailen jasoko dozu orain papelean emaitza honen kopia bat. Eta, bueno, nire aldetik ja ezer gehiago. Igor, eskerrek asko, endako lanagaitik. Guk jarraituko dugu gai ordenagaz, hirugarren puntura joko dugu, itxitako ekitalditako fakturak onartzea eta ordaintzea. Hau gazun batzordean aztertu zen, uste dut hau batez onartu zela, Iker zozer esatekorik. Egunon baizu hau oiko tramite bat ala, hilean gitxi gora bera etorten dana.
faktura guztiek area bakotxeko teknikaritzen oneretzi edekie, kontu hartzailean oneretzi bai, eta hau bat ez onartu ziren, eta bide monjakien faktura oneri ogasu bat zeuden. Eskerrik asko Iker, hau batez onartuko du orduan? Hau batez onartzen da. Laugarren puntura joko du, Amoitetxanoko udalerrian, lehenengo etxe bizitzetan perkatu, oztopo arkitektonikoak kentzeko diru laguntzak ematea arautzen duen bere asko ordantza hasiera batean onartzea. Gizarteko batzordean aztertu zen, hau batez onartu zen, Itxaso zuzerzeteko. Bai, egunon. Gai hau aurreko batzordean komentatu genduan, bertan esan genduan moduan, gizarte ekintza sailetik antzeman izan da etxe bizitza ugari oraindik badaudela etxe barruan dutxa izan beharrean baino ontzia dutela. Eta etxe horietako askok 80 urtetik gorako gizon emakumeak bizi direla. Hori arrisku handia ikusten genduan edo eragiten du hauentzat eta mendekotasun egoerak prebenitzea du helburua gaur hona daukargun hasieran onartzeko ordenantzatxo hau. Horrela, baino ontzia kendu ahal izango dugu eta dutxa jarri ahal izango dabe, eta aprobetxatu batzordeko kide guztiei badanon artean proposamena hobetzeko aukera izan dugula. Zuzer esatekorik, hau batez orduan onartzen dugu, hau batez onartzen da. Bosgarren puntua, Bizkaiko Foru Aldundiak eta Amoitetxanoko udalak Nafarroa zentroen eguneko arreta zerbitzu bat emateko sinatutako lankidetza hitzarmena azkentzea. Hau ere batzordetik pasa zen, hau batez onartu zen, Itxaso? Bai, egunen berriro be. Batzordean komentatu zen lez, tramite honen azteren arrazoi nagusia da, Foru Aldundiak 2019ko urtarrilaren batetik aurrera plaza pertsona eta eguneko prezioa egongo duela. Eta hori gerta daiten, eman beharreko pausua dela. Batzordean hau batez onartu genduan. Hau batez onartzen dugu orduan. Hurrengo puntura joko dugu. Zigarren puntua, Aztepe, Dudea, Labainerako hondakin uren araztegiak eta Amoitetxanoko lehen mailako saneamendu sarea ustiatzeko, hartatzeko eta mantentzeko zerbitzuaren kontratua esleitzea. Hau, bigarren ez dakargu, uste doi azkenengo izango dela adjudikazioa egiteko, zuzer esatekorik, hau batez onartzen dugu, hau batez onartzen da. Zazpigarren puntura joko dugu, martxoaren 12ko, 314 zenbakidun alkatearen dekretu berri ematea, ezkontzeko ahalmena eskuordetzea. Dekretuak ondorengoa dio, tokiaro bideren oinarriak arautzen dituen legearen 21 eta 3 artikulu, eta udal araudi organikoaren 76 artikuluei lotuta, kode zibilaren 51 artikuluak. Eta toki erakundeen antolaketa jarduera eta erregimen juridikoari buruzko arauaren 54 artikulak ematen dizkidaten eskuduntzez, baliaturik ondorengo erabaki hartu dut. Lehenengoa, Alba Gutierrez Gomez, Amoitetxanoko udaleko zinegotxe handeren esku ustea, jarraian adierantzen den ezkontzeko ahalmena, Unai García eta Gartxe Langara Lázaro. Ezkontza hau, martxoaren 15ean egin zen, eguerdiko ordu bietan. Bigarrena, erabaki berri ematea udalbatzari, momentu honetan egiten ari garena, eta hirugarrena, Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea. Zortzigarren puntua joko dugu, martxoaren 22ko, 300 eta 90 zenbakidu alkatearen dekretu berri ematea, Amoitetxanon emakumeen kontrako indargaien aurka erakunde arteko bigarren protokoloa onartu zen. Hau berdintasun batzordean landu da, hau batez onartu zen, inozo zer esatekorik? Bai, Alicia? Vale, egunon. El año 2008 el Ayuntamiento de Amoitetxano junto a Osakidetza y la Ertzaintza aprobó un protocolo de violencia contra las mujeres donde se recogían los instrumentos necesarios para mejorar y garantizar la planificación, coordinación y seguimiento de los casos de violencia sexista, con el fin de dar una buena atención a las mismas y evitar la doble victimización. Examinadas las evaluaciones llevadas a cabo por las 3 instituciones firmantes del acuerdo y de las mejoras que han tenido lugar en los marcos normativos y estatales
y europeos desde el año 2008, se propone elaborar y aprobar el segundo protocolo que amplíe el marco de trabajo y de coordinación entre las instituciones firmantes con el fin de promover la libertad e igualdad de mujeres y hombres, efectiva y real, contribuye al empoderamiento de las mujeres y a la erradicación de todos los tipos de violencia que enfrentan por el hecho de serlo. Y dar las gracias también a todas las personas que asisten habitualmente a la Comisión de Berdintasuna por el apoyo y por todo lo que han hecho. Eskerrik asko. Bai, Alicia, eskerrik asko, beste inok, zozer esatekorik, urrengo puntura joko dugu, orduan. 9. puntua, 2018ko urteko aurrekontuaren kitapena kontu ematea. Alde batetik, 2018ko urterako Amaitetxan udaleko aurrekontu orokorraren kitapena onartzeko 251 zenbakidun alkatearen dekretu berri ematea, eta bestetik, 2018 urterako Ametxe Erakunde Autonomoaren aurrekontu orokorraren kitapena onartzeko 340 zenbakidun alkatetxaren dekretu berri ematea. Hau, ogasun batzordean azaldu zen. Iker, zuzer esatekorik? Eta maika dekretuaren bidez udalaren likidazioa, aurrekontuaren likidazioa onartu eban alkateak. Honen behinbetiko emoitza 4.198.000 eurokoa izan zen. Eta beste alde batetik 340 dekretuaren bidez, Ametxeko presidenteak alan eskatuta, edo aran bide monda bere aurreko dekretu baten bidez, Ametxeko kitapena onartu zen. 285.000 eurokoa. Eta biek positiboak, eta horre suposatzen dago, legeak agintzen dauzen irizpide guztie betetan da bezala, eta hori dela eta emoten dabe bide urrungo dekretuetara. Eskerrik asko Iker, aiztu jazte esatie, dekretukaz aparte, zor publikoen helburu hori eta 2018ko urteko aurrekontuaren kitapena gastu erregalari buruzko egonkortasun txostena badolala, derrigorrezkoa da eta prezeptiboa. Inor zozer esatekorik, urrengo puntura joko dugu orduan. 10. puntua, ondorengo alkatearen dekretu berri ematea, 222 alkatetxa dekretua, gerakinak egitze onartzea, lehenengo zenbaki duen dekretua, diruzaintzako, gerakinekin eta egonkortasun txostenarekin, eta bestetik, 270 alkatetxa dekretu gehigarren lehenengo zenbaki duen espedientea eta egonkortasun txostena. Hau behogasun batzordean aztertu zen, Iker, zozer esatekorik? Oiko kreditu dire urtean urtekoak, ez da? 222 dekretuaren bidez 4.192.000 euro gehitzen dira aurtengo aurrekonture, inkorporazioa moduen. Eta 270agaz 1.328.000 euro rapuret berizten dena da, zati bat bai datorrela remanentetik eta beste bat udalkutxan aldea positibo izen delako. Eta guzti puntu honetan eta kontuen izen da nire azkeneko interbentzio izeteaz gain, interventore Andrea gaur dauela esateko azkeneko egune pleno baten. Orduan, 3 gauze harin alde batetik eskerrik asko hainbeste urteko beharra gaitik, badakit lan asko izan dela aurrekontuek, ordenantzak, likidazioa, kuenta general, eta batipa gero bizi izan dugun egoera ekonomikoak ekarri dauela, araudien aldaketa handiek izan dugu zela 8 urte honetan, eta horrek ekarri dauela lan eskerga handiagoa. Bigarren zorionak, dekozun izendapen horregaitik, izendapen hori ganera zeure kabuz kargu hartzea batzeratu indozu udala existeko egoera txarrien, eta aldaketa alik eta egokien izen daiten, eta azkenekoz sorte hon eta osasuna, batipate hori, osasuna ekuitea. Beste donorrak, bai Urko. Bai, alde batetik Ikerren berbak oso osorik gureak behiten doguz. Neube, Ikerren moduen 8 urte egonaz, ez da, ogasun batzordean
egin dozun lana ez da hitzekin erreza saltzea, zelan itzela egin dozu. Eta nik Ikerrek esan deuen aparte beste gauza bat gehituko neuke. Eta izango litzateke horti pasau garen zinegotzi guztiak aguanto behar izan gehituzula, ez da? Bakoitza bere eskariekin, bere galderekin eta bere gauza guztiekin, ez da? Esaterako, neure kasua beti Excel taula bat, ez da? Hau da, azkenean, Excel barik ezin da zelako bizi. Baina, egia esan, hau da, 8 urte hauek niretzat ikaste prozesu bat izan dira, asko ikasi duzurekin, eta zentzu horretan, zornotzak teknikari on bat galtzen du eta basauri irabazten ateratzen da. Eta zentzu horretan munduko sorterik handiena eta energia guztia ontsa hartuko duzun erantzukizun berri horretan. Eskerrik asko egindako lanagatik. Bai, beste donorrek. Bai, Alba, zuk, izetuta deko zuk. Eskerrik asko, Kristina, niretzat oso garrantzi handia eukin dozu legislatura honetan niretzako, ogasun batzordea izen da niretzako saiena, eta beti egon zara lehenengo momentutik dana saltzeko prest, eta deia jaso dozuz, imeiak, eta danetarik, eta eskertzekoa da benetan, sorte hon, ibilbide barrian, eta animo. Eskerrik asko, Alba, Alicia. Vale, eskerrik asko, Cristina. ¿Qué te voy a decir que no te haya dicho personalmente? Ya te agradezco muchísimo porque siempre has estado ahí, siempre me has enseñado todas las dudas y eso, muchísimas gracias y muchísima suerte. ¿Vale? Bueno, Cristina, biku, behintzet, joeteko era polikena aukeratu duzu, zinegotzi guztien partetik eskerrak da hitzonak zuretzako, eta emetik aurrera, hori, osasuna, gaitasuna badeko zu lanerako, beraz, hortik ez tozukinko arazorik, osasun asko eta disfrutu bizitzagaz. Vale, eskerrik asko, Kristina. Bueno, 11. puntura pasako dugu, eskariak eta galderak, eskaririk, galderarik, bueno, bukatuztat emoten dugu udalbatza,